Txorienetarrak, eguerdion eta ongi etorriak hemen gaude, Biteli eta Iturrieta eta gure lantalde guztia noski, ez ditugula inoz aurkezten, zuekin beste hori, behi errezeta egiteko prest eta aurrena potentea, nik atzo abizatu nizun. Zauztasun, ez gozarixa inot, harina baina, eta ikustat gaur potente gatozela. Bai, errezeta honi diote nik enuen sekule entzun, eta oierre horegik, nire fizio maitagarriak esan zian, nik junitzan egun baten Asturiasen, eta han januen horrelako gaztaina eltzekari bat, eta pote de gaztainas. Zerrete da hori, eta, gaina, nire lagun baten amakangoak audio batzuk, eta bialdu zizkian audioak. Erreztakin? Erreztakin, nik beste bi eratara dago luzeago eta beste motza bat, nik motza ekarri dut, ze berez haren amakin zuen egiten dutena da, fabeekin egiten dute eltzekaria, fabeak jartzen du dituzte, bere sakramentu guztiekin, konpangoa handitzen diotela, eta gero horri botatzen diote gaztainak beratuta eta hori. Eta dago beste bat dela, berzio berdina, berriagoa izango zala, patatakin iten dena. Hortan guk hori egingo du. Baina ere bitu, zer da man, odolostia, txorixoa, irugiarra, hemen gaztaina daude beratuta. Hauek izango ziren lehorrak, eta babarrunak indaiten ditu momen. Hauek, beratu gabe, Igertzen da, soinuan be, biguntxu edo zera. Babarrunak bezala 12 orduz beratzen ukimarra, patata, asa, eta asa hori ontzeko ere biliko duen, piper. Orduan, betiko errezeta bat, tradizionala, sasoikua, oin gure korputza berotzeko, eta betetzeko, eta kontatuko izut nola ingo duen hau. Oso, no? Lehenengo, txerrikiak egosten jarriko ditu. Bitartean, patata zuritu, ataletan kraskatu, eta lapikora baita ere. Gero, behin patatak 15 minutu da maskitenean, horra botako ditu gaztainak, beste 10 minutuz, eta bitartean, lapiko askarrean, asa erdia, zati txikitan moztuta egosiko dugu, gero iragazi ingo dugu, eta hori sartagi bategan onduko dugu baratxuriarekin eta piperrautzarekin egindako horrelako olio erre batekin. Dena lapikora, eta hoxe, ikusten duenean gaztaina biguna daudela, 10-15 minututara, platerka da ikusgarri hau, listo. Orduan, ez dauka misterio handirik, esan, Nik, honekin, esan zidan, horretako konpangoa behar duzut, ez da izet, konpangoa. Konpangoa bakizun ondo datorren izena. Ez. Konpan, hau da, ogixakin, ez deraz, eta ogixakin edo akompainamentua. Bai, eta berez, eltzekarixekin, norbanean Kantabrian eta Asturias aldian jaten dan, eltzekari desberdinak dituzte, baina beti egoten diola txoixua, odolostia, irugiarra, barne. Kontua da hauek hasieratik egon berdi, eta nik esaten nuen, baina gure odolostia eta horra hasieratik sartzen baitu horrek, danak apurtu ingo dieta, ez lasai. Eta lagun batek egon doin Asturiasen, desanen, ekarri mesedez. Eta han saltzen dituzte, gainera, badaude aukerak, anarategietan da saltzen dituzte, eta txorixua, odolostia, ez da gurea modukua, eta gero horiek saltzen dituzte, baita aukeran nahi izan ezkero, arategi batzuk, baita dendetan ere, paketeak, irurekin da holan zukartu. Holan plastikoan bilduta, eta horrek irurak. Bale, hauek hemen egosten joateko, eta bien bitartean, hasiko gara, oin bitartean, patatak zuritu, eta kraskatuko ditu, lehengoan liburu batean ikusi nuen, Zubijanan liburu zahar batean, eta patatak esaten zuen ama erara kraskatu. Ama erara? Bai, kortar estilo madre. Baina, estilo madre. Eta zein da? Kraskatu. Kraskatzen dituzunean patata petiko moduan, baina saldaba egiteko. Ama erara? Hori da ama erara. Bitu. Nik, egia esan? Ez du sekula entzun? Hosteleritzan nik hasi nuen, nik hori nuen, guk beti patatak kraskatu. Isa da, hamek eta tradizionalki, horretzen dauela da, hortik joango dela. Baina, egia da, esan behar nizun bakarrik eltzekariak egiteko, baina nire lagun baten amak patata tortilla ere, erdi, zati txikitan, ez du mozten, kraskatu iten. Ne, amamak, kraskatu itzen ditu patata tortilletan. Hemen txorduan, gaztain herriak normalian Euskal Herrixan asko jaten die, baina errezetetan eta ez dugu hainbezetan saltzen. Asturiasen badago hori pote de castañas, eta gero badago beste komunitate bat Galizia dela, eta han oso ohikoak diela, gaztainekin eta errezetak daukie. Plater gasixak eta gozuak, eta urtero komunitate honen jatorrizko izendapenean barruan badauzkie gaztaina mota batzuk, eta 25 milioi kilo gaztaina
ekoizten die. 25 milioi kilo. Ez da makale, beraz horrek kalietan eta erreta bai, baina bueno, jaten die bai holan plater gasixetan. Bai. Kontserban, sopan, aragisakin eta holan eizakin gehiago akonpainatzeko lan saltzekin eta... Kompota moduan, pure bat moduan egin da, ni bizkotxua egin da dukat gaztainana baita, nor zan pixkar rebindikatzen izan gaztainak erabili behar ziela, gaztainakin nahiko, julen bat uste eta izala, oine Michelin izar bat iraziola julenek, Michelin izar irazio da julenek, ez da birazi. Ez, julenek ez da birazi. Garena, ez da birazi, ez da birazi. Merezi bai. Eguzkia bera merezi du, eguzkia bai, bera bai dela mutil jatorra eta zintxua. Nire amak esango, tatuaje horiekin da zeitxura da, baina. Gaur egungo gaztiako lan da, ez? Gaztiak eta gauzatek hori da, eta gauzatek ez du besteak entzen. Hori da. A ber, ni tatuajea badukate. Ez daukat esku guztiako lan beteta, baina. Bakitzu zen zaztan egunean nebak? Egon zala, bere kuadriako baten eskontzan, bai? Ez lehen gunean, jonginen olako etxe rural batera, asteburu pasetan, abenduan. Eta bat batean ikustu dut, sorbaldan daukala, lau horritako irusta bat. Hori noiz injoso? Eskontzan egin nagoen, ze eskontzan da, bai, joan zala eta kuadrieko baten eskontzan jarri zabela olako tatuadore bat. Eta... Pertsona tatua jajak itxera eraman zuela eskontzakoak? Imaginatzen duzu zelako arriskua, nire nahiak ez dago alkoholik eraten. Inoiz, orduan, berak egin zauen bere borondatez behintza baina. Eta, tatuadore profesionala zan. Baina, jendeak egin zauen olako... batek kuadrilla, eta eta beste batzu tatuauko gara holan elkarrekin da, karo, eskontza baten zauzenean, holako... Filin ona iten da, rollo ona, eta zauz, humore onakin, eta dana, ez dakit, ausartzen zara danakin, dana pentsa batzu, ideia ona, eta holan jendeak inzabela, tatuaje pila bat, nire koñatiago egin zauen holan, ilargitxo bat. Baina nahi dut esan, errexak izango zien, nahi dut esan, tatuaje bat egiten denbora tardatzen da. Bai, zaukan olako katalogo bat, eta zin gauzak holan txikitsuak. Ilargi batekin zauela nire nahian kuadriako batek. Egin zauen, oindala gutxi hiljakun katua, eta egin zauen katua nolan hanka edo. Eta berak pentsatzen zala katuan, hanka edo eta zan txakurran, horrengo goizian altzau, eta zan, txakurran. Txakur baten ean. Eta, holako gauzak da, ez da, gero hasi zaitzuzan. Gaur egun eskontzetan hori. Horrekin kontu zile behar da, hor ondo eramaten zai igual beraiekin, ero lagunekin, ero danalakoekin, baina biharko gunean, nik ezauturen tipo bat, zeukala, bihotz bat, eta hemen erderaz, maite zaitut lastana. Claro, lastana generikoa da. Horregatik, baina berak esaten zuen, ni lagun pila dauzkat hemen, maite zaitut, bihotza eta patri, bihotza eta zigor. Claro, bizitza osoa horrekin agian ez duzu egiten da, gero zer hori nola borratzen da. Gero, jumarza kaletik eta parkatu, zu patri ditzen zara, zu patri zara. Lehenengo izenak infiltrau. Hori da, bilatu hasi basa patri batetik, ez? Hori da. Nik ezagutzu batek, maite zaitut Ana, eta orduan, zuzendu zaben, maite zaitut Ama. Beste, marratxo bat jarri eta, disimulatu alda pixkat, baina besteak, are zaukan... Ama beti maitxekos. Maite zaitut lastana. Osan, bihotz bat eta lastana. Orokorra. Eta jazte horret danintzako alio. Sopakin eta gaztainekin gabizela, gaztainak sopan eta jaten die, normalian, patatakin, beste barazki batzukin, eta lekaliekin, potolduta edo, holan dana egositxa eta gero irabiatuta, hor dago burgasoko sopa, diela egositxako gaztaina freskuak, gero bebe dau pradeneko garula, sopa gaztaina hori itxena, gaztaina lehorrekin, eta horrek, orduan, badauz desberdinak, eta gero, raxon itxena kaldu da, eta horrek dauka, fabak, saieskixak, txoixua, da, azkenean bazukin gozuna gaur ez ez. Aragixakin emon, bixia pultxo bat. Patri, zuk itzen duen, eren egun nintzen una Kataluniako eltzekari hori, denak sartzen dira, eta hemen ere... Eskudeia barrejada. Hau da, plater bakarra, garai batean ez edo, lehenengo bigarren eta postria, ez, dana eltze batean sartu, eta barrura, eta, sasoiko produktuekin eta eskura zeuskatenekin. Eta, asko hori, gaztainak jasota hortik, asa, neguan izango zutena beraien baratzean, gero txerrikiak eta, San Martin pasauta, eta hor izango zituzten zintzilik, eta horrela, eta patata etorri zanean, patata izango duzutelako, udan jasotakoa, eta tejabanan. Hori da, Galizen beba itxen da, erreta jaten die, eta normalian usten di beba marinatzen Ribeiro ardabakin,
Hora harto zurixakin zaporia arditzaten, eta gero, horan haragi batekin lagungarri bezala, kortako egaztiren bat kapoia eta horrekin, Hemen, txorixuak eta botatzen digun gantza, gero hartuko dugu, eta bukaeran, urduntziakin, jaso eta kendu ingo digu. Nik esateizu, nik etxean normalean iten ditu danean olako eltzekariak eta beste alde batetik egosten ditute txerrikiak ero dena alakoak, eta gero zerbitzatze ditut, aparte, baina, bueno, hemen batzuk zatu, horrek zaporea, egia da errezeta hontan, hor ura erabilio, patatak bestela hor, patatak eta ura zapore gehiegi ez zuten izango. Hemen, hemen, azkenean, salda bat, kako txartean indugu, haragi, txerriki salda bat indugu, eta horreia saboria badauka. Oin jungo nahi izena da, bueno, gaztaina, hemen, esan bezala, beratuta dauzkagu, eta asa erdia, zati txikitan moztu, eta horako irestuntzi batean ero jarri, eta kartitu ingo ditugu, eta gero nik iten duana askartzeko, lapiko askarrean, tutua igotzen da momentutik, 5 minutu egosi, eta gero baratxuriakin eta piperrotzarekin, olio sorrota omatekin ondo. Eta guk, gaurkoan ingo ditugu holan gazialdera, baina gozo aldera bai jungeike, ferrolen adibidez dau, akastañeira, izeneko pastel bat, eta bueno da, gaztaina tarta bat, azkenean, orduan dauzka garuza desberdinak, dauzka, bizkotxua, gero gaztainak almibarrian, eta holako gaztainak krema bat gainetik, eta hori bai oso goxua, eta adibidez, uren zen, itxendi, plater, berritzailea gehiago gaztainakin, ez? Gaztaina adibidez, itxenda irinian bihurtu, eta gero horrekin bazokatxe bat itxenda, edo gaztaina risotoa, edo gaztainekin einako izoskixak, eta azkenean, imaginazioa hor sartuta, ez da mugarik. Nik uste dut hemen, Julena esan dizudana, nego sukaldariak eta gaztainak eta zelen gaztaina ziur Euskal Herrian, gaur egun oso gauza folklorearekin, gabonetako gauza bakarri moduan identifikatzen du, baina seguruenik, duela urte batzuk, gauza askoz gehiago ez zeudenean, gaztaina egunerokotasunean asko jango zen, eta gaina imaginazio erabilita ere, platerrez berdinetan, esan bakarrik gaztaina erre moduan erabiliko, ez? Horrelako eltsekariak eta ziur zeudela, eta gero, noski, pixkanaka ekarri zuten, lehenko eta behin Ameriketatik, hori, hartoa, patata, babarrunak eta horrek, eta, bere tokiak galtzen joan dira, baina nik uste, gaztainai, rebindikatu behar dugula, erre gozoa direla, baina hemen ere gaina ikutuko oso bat ematen dut, dultzia ematen dute, eta errezeta hau, merezi du. Pila bat ditxula. Alatabe, 6 urtietan, Galizian behintzat, jeitsi da gaztainen ekoizpena pila bat, azkene 2017an egon zein kristoneko lehortiak eta izostiak. Gero, Driokosmus, Driokosmus, listorran eragina bebai, ez? Azkenean 2020an dela, listor bat, hau da, erle baten antzerakoa, bakarrik gaztainen arboletan eta ipintzetan eta horre itxen dutzala eraso. Berez deitzen jako bebai, gaztainen erlia. Gero bebai, 2021an, pentsa, 2017an hori, 2022an... Garratzen da, hola, Covidak esotzan harrapau, honen gatxik, bestela bebai, hor zoian. Patri, esan da gaztain ondoi loteria hartzeko. Loteri zenbaki bat hartzeko eta tokatuko zaiela. 2023an ez jakon eze pasau, baina 2022an bebai beste lehorte bat, 2021an bebai beste zuaitzen gaixotasun bat, danetarik pasau jako, orduan, espero dugu aldaketa klimatikoak ez eitxia eraso gehiago gure gaztaina pobriei, bestela. Eta ziur, izan dituen arazo gehienetan gizakia tartean ibiliko zata. Urrutiz ginen ibiliko. Ziur ez. Eta, gaztaina lehorrak normalian beratu inbidi, ez da, 12 orduz, zigorrak esan dauen bezala, eta lekaliekin gertatzen den bezala, ez? Normalian, nik danak uste ditut 12 orduz, normalian oitxuria daukat, Gabian jarri, nik gabian jarri eta goizian jartzi txumatzen. Zezaten die, dilistak 4 ordu, babarrun txurixak 6, babarrun gorrixak 8, 10. Ni dilistak ez ditut beratzen. Txitxiroak 12, nik danak beratze ditut, oitxuria gatxik, eta danak 12 ordu. Hori, gabian itxeko itxuria daukat. Gabian beratu eta goixien kosinatu. Nik, esate izut, nik dilistak ez ditut beratu egiten, eta beste hori. Gabian izan aldala arratzaldeko 7etan, ero gabeko 10etan. Eta hor ez duzu, normalean baten bat holango gorxea da, hor sarrak ero sarren bate, babarrun sarren bat ero sartu dizuetelako tartean.
Bai, eta normalien, beratzen usten dira, azkenean, euren testuria bebai hobetzeko, apurtxo bat diguntzeko, eta gero kosinatzerakoan bebai, egosketa murrizteko, eta hauan bebai testurian hori igertuko da, ze krematxu hauak egongo di, ez? Hidratatu. Hori da. Hidratatu egiten dira. Lehengunien, lagun batek kontatzen zuztan, bera itxak herri eta bota sotzala, herri eta txikitxo bat, beti erosten zaitxun, olako dilistak eta txitxirioak eta egositxakoak, potokuak. Eta orduan, apurat bronkia bota sotzalako, Eta zeba, holan, eta potokoa zeiten ditu, gero lan kipula pixkat erregozi eta hola bota, eta... Bai, nik egisa da potoskuak eroste ditutala askotan, entzaladentzako eta humusa eta itxeko, hori udan, normalian, baina bestela, eltzekarientzako, hau da, lekaliak jaten bot koiariakin, beti, itxitxut lehorrak, beratzen utzi, eta horrek egosi. Nik pentsatut, askoz, desberdintasuna badagoela. Bai, eta gaina ez dala, beti esaten, eltzekari bat prestatzea izan gauza, ez da, erreza, oso simplia da, ez dauka, beti hori bi hiru atzamar ura gainetik, gutxi gora bera, beratzen utzi baituzue, denborak lapiko askarrean, ero bestetara, lapiko askarrean bada, 50 minutu, ordu bete asko jota, ez dakit, ez dauka lan misterio handirik esaten, gero agian norbait ezagun, ni zaizkit ondo ateatzen, bueno, eltzekariak egitea, egia da, beste potokoak komodua direla, eta noizean behin nik, ez dizut esango ez, autokarabanan erabili zen ditut, naiz eta lapiko askar bat badukadan, eta dilistak eta nik ditu da, baina bestela, zapore aldetik eta ez dauka zekusirik. Eta nik, ura gatz pixa bota dietorri, hemen, ura gatzakin, eta ingo duguna da, boize, normalean, egozten, 15-20 minutu beharko genituen asase ondo egositan nahi dudala, ingo duguna da, tapa jarri eta lapiko askarrean, gutxi gora, zu kontu ez eskuarekin, lapiko askarra... Mentxaukat urrin. Bueno, lapiko askarrean honek behar dituena da, azkenean, irekiten duen momentutik, 5 minutu utziko diogu, gero utziko dugu ostutzen, eta, jogunez, baratxuria txiki emosten, ze gero, errazetan jartzen du gainera, baratxuria txiki emostuz, ez dakize, gaia, holan, gomendio batzu botatzen ditu, eltzekari hau, behintzat, potxekin egiten dana, egunean ez jan, urrengo egunean jan, ze horrela, gaztainak zurgatu egiten dute, hemen dagoen sustantzi guztia, eta egun batetik bestera, ondo eratzen dira. Eta gainera, aldala, lehor aldera bota, ze usten baituzu urraskokin kedan aguadas. Horako, gomendio pilatzuk, lau audio dira, eta aia kotxean etorri nahi zentzuten da. Neko, tipa gaina, salpen guztiekin da bai, eta nik potxa gaina segun zeintzu dien, baina nire etxean 2 ordu tal orden, 2 ordu terdi irauten dute egosten, da ez dakit zer, da ez dakit zer. Bueno, pena da hemen ezin jarri alizatea, baina, artista emakumia eta ikusten da kontrolatzen duela. Hori da, amai eta amamai galdetza dutzasunien errezetak bebai, botako zuen gomendioak, ez? Ni nire ama, galdetza dutzatenean da, hori nire ama gaztia dela, ez dagoela amama bat, momentuz. Orduan, nire ama bai, nire amak itxeitxu basaldak eta olako gauzak, eta behin kuadriako batek galdetu zuztan, galdetu zure ama izan egiten dauen, ez dakit ontxe, nasakoratzen zer ez da zan. Baina nire amak, bia bezotzen, txapia, txapa bat, gaizatzen zuen, erresa da, imagina salda bat. Ez lehenko inbiosu hau, da gero bestia, baina txapa idatzitxa, gero bai 2 audio eta... Patre, baina hori edien nik egiten ditudan lagurpena bezala hemen errezetan ingurukoa. Bai, ez. Alberto beti azarratu egiten da, nire lagurpen luzeekin. Baina gauzatzok ezin dira, horrela. Inbar duzuena da, WhatsAppan, segun nok idazten dizuen, nik WhatsAppa dauzka batzuei, aukera dauka, bider bat, 5, o bider bi. Eta hori da, abia duren zuteneko WhatsAppa. Dik gudaukau kuadriako bat, afa, bere enor, itzeiteko moden, behitu zigor, pentsau dut, eiten badugu hau, horrela jartzen duzu bira eta moten du persona normal itzeiten. Edo, igual biderbian bebai, persona... biderbian, ez. Eta beste batzuk, amaia dago, jartzen duzu bider bat 5 eta... Ez da zulertzen ja. Bakoitzak bere erritmoa, ez? Badauka. Nire errezetak geixau, nire gustatzakat Twitterreko errezetak. Hau da, 140 karaktere, pim, pam, pum. Hau egozi, plantxanein perretxikoak gehitxu, gorde. Irabiatu, 180 gradutara erre,
Eta aurrera, bai, niri holan simpliak eixak gustatzen gat. Gero, irakurtzia nahi badot, edo zeo zentzutia, entzungot irrate saio bat, edo irakurrikot gastronomia liburu bat, baina errezetak nahi xau ditut simpliak. Irakurtzeko? Irakurtzeko edo, jakiteko nola itxen dien. Ez, oso. Ikesteko? Ikesteko? Tak, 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 tak. Karo, dana, tita, ziztu bizuan. Bueno, ja, patatak, tontoka, bigunak, gaztaina, barrura, beratutako gaztaina barrura, eta oin, gero, olio errea botako dioan ez hemen asarekin, olio pixkat izango da, aldoan einean, txorizoan gantza ikuste duzu holan jartzen duzu azpian, eta hemen doa, gantzu guztia, agur, benur, zaporea utzi dute, baina gantza bitzat, kendu dugu, egingo dugu, eta salda bedesente daukanez, nik bitxo ez diot galdetu nola daukan izena emakumiak. Galdetu behar diot oiarrei nola daukan izena emakumiak, berai eskerrak emateko gaur ez bada bihar. Oso da. Hemen koipe pixka bat. Bere izena jatzeko. Eta oin esan dakoa, gaztaina hauek, irakiten hasten denetik, 15 minutu behar ditugu hemen egosten. Oso da. Bestaldetik, hori tapa hori, ezberdina. Igo zaigu tutua, hau ere, jetxiko dugu, 5 minutu. Asa inda dagoenean, etorriko gara eta jarraituko du errezeta honekin, da gero izango da, honi falta izango zaizkio beste 8-10 bat minutu, asa bien bitartean hemen olio errearekin ingo dugu, eta gero dana batian jarri, utzi azken irekin aldi bat, eta bada, ez dauka, misterio handirik. Eta hau potuan ez dute saltzen, egin behar da. Klabean hitz egiten du, biterdi gehi bat, baino gutxio da, orduan positibo. Zuk, egin kasu, zuk irrifarri, nik irrifarri. Bueno, txorien, bueltan gauz. Berarekin da nik irrifarriten dio beti, hola. Taldekidei buruz lan egiten, no? Etxien ez dakiz ez eta zeri buruz galtzen ez, taldekideak ez, jefea. Errezeta, jefea. Baina, gure enpresa oso horizontala da, beraz, guk ez daukagu... Seguro? Bai, errezetak. Bueno, ez errez, hor gure asa, hemen, egozita daukagu asa, behin egozite iragazin dugu, eta orain ingo duguna da, olio erre bat hemen ingo du baratxuriaekin eta piperratzarekin, eta honi faltako zaizkio gutxi gora bera, 5 minutu. Ikusuzue, koipes eta garbia dela, patata ja erdina dago, hor odolosteak ikusten dira bakarrik, ez da non baitor txoixoak egon behar dira. Gaztainak bai hor ditzen dago. Gaztainak hor batean bat ikusten da. Eta usaina bikaina. Usaina benetan bikaina. Usaina, urdaia, bikaina. Datorren urtean bertzutan joteko ngugu. Bertzutan nik ez. Bale, honi, egurra emango diogu, eta hemen daukagu baratxuria txiki egin da, eta dantzan azten danean, piperrautza. Piperrautza botatzen diogunean, bakizue, gehiagi ez da utzi behar, bestela erriten dela, eta gero bertara botako du gure asa, eta pixkat erregoziko du. Nik etxean berdina egiten dut, asaiteko modua berdina da, baina piperrautzik ez dut erabiltzen. Nik etxean ez dukatu itxuraik. Orduan, gaztainak, lekaliak eta danadalakoak erosi nun euskal merkatutan, horrek ahalbidetzen dago azkenean, gertutasun hori, ekoiztian eta bezeruan artian, konfidantza, kalitatezko produktuak, eta dana ona. Hemen Gipuzkoan, holan, referentzia bezala, Donostin, Gretxako merkatua, San Martineko izena hundixa dauka, asteazkenetan ordizin, bertan finkatzen da esaten da, gero, aste osorako presixua, ordizin, eta gero zapatutan, Tolosara hurbildu, eta bertan egin aste osorako erosketia. Hori Gipuzkoan, Bizkaian, Erdiberakoa. Horrek, Bilbon hiriburuan bai. Europa osoko merkatu estali haundixena. Erriberan izan zuten, nire Aikitxe Santosek eta Amama Leonak postuan eukin zabien, eta gero, Bilbotarrak ero jakin gute, eta hemen bretxan da behai, merkatu guztia hauei olako aurpegi garbiketa bat, ero aldaketa batzuk eman izan zaizkie, batzutan, ze jendea egin zuten diezu. Lehen hobeto zegoen, orain ez da izer, oin berean daude, goran ez da izer. Beti bezala, denen guztua zaila da. Hori da, danondako bebai dana itxea zaila da, baina egisa da, hiriburuetakoak eta
asko daukiela, bueno, turistentzako bai, alde hori, ez? Turistak eta hurbiltzeko tabernatxon bat, pintxo taberna bat, batzutan larrei, batzutan ez. Ni harritxuta bakusekin gatu nintzen, Patri. Duela, 2 urte edo, junginen uste dut. Iten ditu nolako irtera, merkatu txorienekin, eta bretxan izan ginen, eta hango, baserritarrak, barazkiak eta saltzen zituztenak, bezeroari itxoin bitartean, han zeuden bitartean, jende aurrean, prestatzen zituzten boltsatxoetan, ja garbituta, barazkiak pure egiteko. Barazkiak ez da izerre egiteko. Orduan zeuden, zeuskaten, kalabaza pure egiteko paketetxoa, eta zeneukanan, han zeukan. Kipula moztuta, gero kalabaza, patata, eta barazki ezberdinekin, eta zuk hartu ibartzen duena da, hartu, etxera joan, eta aukera hori emetet, zabaldu ureetan egosi, birrindu, eta listo, ez? Orduan esan, eta hau, horrela saldu behar badugu, horrela salduko dugu. Gu hemen gaude, azkenean, saltzeko gaude, eta bezeruak zen nahi dauen entzuteko, ez da, bezeruak, ointxe, pentsetan badau, prixaz da bilela, eta olako gauza erosuak eta errazak erosteko, froga moduan egin zuten, eta ikusi zuten froga moduan egin da gero, funtzionatzen zuela, eta lehengunean gaztetaz esaten genduna. Nik nahi dut saldu beti gordinek eta holan, baina ikusten badut bestetara, nik ona ekarritako guztia saldu egiten dudala. Gauza da gero, merkatuak zen nahi dagoen, ez? Bizkaiko kasume Gernikara hurbiltzia, astelenetan, eta, urriko azkenengo astelenia izaten bada, hori da, ambientia eta egongo dalako. Iruñan bebai, Santo Domingoko azoka, bai? Barrura, venga. Ari da itxura hartzen, bai? Jarritxe batere. Bai, ez, hori, Santo Domingoko asoka Iruñan, Gasteizeko Abastos asoka bebai oso famatua, eta, Ibar Euskal Herrixan bebai, beste olako merkatu txiki, gaztaz eta produktu honez beteta. Orduan, gero, sasoikuak bebai badauz, ze horredi, betikuak urte osoan dauzenak, edo hastien, behin edo hastien birritxan. Eta gero, horrek, sasoikuak, Santo Tomasetakuak, bestiak ez, patata festa, aberen festa, da. San Blasak, ni rebindikatzen, otzaiak bian, aurten gainera, aurten larun bat erortzen da, otzaiak bi. Ze, arrisku, tokatuko zen, nire aurten erean talok edo zerbait egin ajutea. Non? Abainon. Jongo gara, zu bisitatzera ez? Zuk asko rebindikatzen zen, Santa Masak, San Blasak, pitu gu eki... Baina ez uni Santo Tomasetan lanien ibili binezela edo? Ez, baina jai hona diela, baku behaz, San Blasak, ni abainokoen ez, baina abainotu egin naute, eki berez jaiotze da, jaio behar zen San Blas egunean. Zenbat aldi zen, Blas deitu beharko diozue. Nagusi guztiek, Blas deitu beharko diozue. Blas? Plasteko ederra emango dute Blas jartzen badio gaur egun. Eta hilabete aurreratu zen. Originala. Izan zen, Maialenen aitxitxe hil, eta hilabete disgustu bat egin eta aurrengo gunean jaio zen eki. Eta ia da, hiletan egon ginela, eta hileta baino denak ospatzen jo, sorionak, eta batzu erregeia, errege jarria ero, eta, humorez hartu behar dugu, egia zen ondo jontzan aitxitxe, holan bapatian, eta, Josek, artista zen, kangrejoak garrapatzen eta munduko furtibo handienetako bat, baina, kriston personajia. Honi, Patri, beste 5 minutuko hemen utziko dio, zapore guztiak ondo ustartzen, hemeko koipea hoi ez dio kenduko, oliba olio Virginia da, hau ez da ja olkiak eta txoixoak eta botatakoa, hau hemen utziko du, eta ja honek, hasi da beste itxura, da oina badoka, ja patata botado, bere fekula, gorputza, asarekin hemen, utziko dugu esan dako, beste 5 minutu, eta tipa honek esaten zuen, hau bihar etorriko da dastatzera. Orduan, gaur etxera guaz, da? Bai, nire resta motza falta data. Venga, ointxan, aurrena 5 minutu eta dastatu. Arrantza pixoa tengo dugu. Odolostea. Zerako arrain politia hartu oso. Txoixoa. Beste odoloste bat. Baina, igertzen da ez dela gure odolostia bezala desegin egongo zan euria. Eskendu narrapoko horrezer. Hain beste denbora nostien. Utziko autolan, moztuko itut, eta, izango da hori. Razioa... Ez dakit. Zingo zu minimalista aldera?
Ez. Errezeta hau ez da minimalista itxak moduan. Hau da, jan behar da moduen. Bero, Ba, ez da. Iru Nahi itxosu eskularroak zog. Berandu! Venga, hau. Ondo datoz. Odolostea. Ba, ni behin, zein zazan? Olako eskularroak ez da zertan, eta beroa hartzen dute, eta beroa mantendu iten dute gero horiek. Bai. Eta, ez da, herri nintzen, Gaur nabien goizien dutxan ulie garbitzen, da esan hostien, bueno, haukibezu eskularroa, ezin dozu bustitxa hauki, ez da. Eta horrengoan goma bat jarrikotz, karo, nabien garbitzen, eta ura hemendik sartzen jaten, eta naukan eskua baino bustitxa bat, azkenian ba ez eta zuna horregatzen. En fin. Hori askotan gertatzen da, bueno, izerdiarekin baita batzutan, ez gaur egun da saltzen dituzten txaketa on hauek danak ez da izer tex olakoekin, da bai, zara bustitzen. Zara bustitzen, euria badao. Eta pixkat mendian gora aldapan izerditan igotzen bazara, bustiko zara azkenean zure izerdiarekin. Zara bustiko agian, horrekin, euriarekin ez, baina honek arnaz hartu bestu hartzen. Itu horan ez dago emoten daukola amabosati txoixo odoloste eta irugiar. Horrela ematen du niko, Nahiko garbi. Ba, hemen daukazue gure gaztaina eltzekaria o pote de castañas, gaztaina potea han ditzen dioten moduan. Gozen probatzera, nik gaztaina probatzea gurot. Hemen, dena hartzea, saia izango da. Bai, aukeratu inbida. Ni bakizu lehen txikitan nintzela, porropatatak eta ikene joanean dana hartu zapaltzekoa. Nik gaztaina nahi probatzea? Hau. Bero. Eta saldia eta dana, saldia eta ez da koipetzu, ez da astuna. Eta mototza gainera gaztainak puntu gozo hori, ez da? Goxua benetan? Eta txoio bakin, oso gozoa. Nik gauza bat harina hau ekarrikot, apurtxo bat. Eta, oita, asfaldixen ez dugula erabiltzen airfryerra, ez da? Ba, ontsu atarako. Eta plater tradizional batetik gaztaina kolan odolostiakin eta pote danakin. Nekin got platertxo bat, apurtxo bat berritzaile haua edo modernu haua. Gure amamak eta aititek esango zaren bezala. Oiasko nuggets batzuk edo nuggetsak eta ingo ditugu airfryerren. Horregatik sua eta labia eta ez dugu erabiliko. Horretarako, betikoa oiaskoa, nik kasunetan paparrak, arrautza, gaztapurtxo bat, ogi birrindua, harto malutak. Eta iteko modua? Hortxe doa. Lehengo haragia birrinduko eta gero gopor baten jarriko gatza, piperbeltza, arrautza bat, berakatza, tipula eta gaztakin. Eskuekin nahaziko eta bitartean harto malutak txikituko ditugu eta bertara ogi birrindua bota. Irina piperrautzakin eta arrautzak ziapeaekin nahaziko ditugu. Oiaskoa hamburguesa txikitan egingo, irinetik, arrautzatik eta harto malutetatik pasako eta 12 minutuan airfryerrian 200 gradutara erreko dugu. Beraz, titau baten, hasiko gara, gure lehengo aragisa, xeatzen edo, igual hau satitxu ingote. Bai, bestela, aurrek, robotak lan ondo jendu, baina horren besteko. Patri, ia zer izan zen, ero ez daite ingen ituen airfryerrean baita nuggetsak, hor, zeta ezberdin pila badaude, aukerak modu ezberdinetan iteko, azkenean badakizu dela nuggetsak, oiasko ore bat egiten oiaskoarekin, eta gero, ni patata egoziarekin nituen, ez dauk ipula boten niona, baina hor, balditza, ezberdin pila bat daude. Nik batzutan eitzen dut, oiasko puxketak zuzenien hartu, eta hau bertan pasa irinetik, arrautzetik, eta olako hartu malutetatik, eta hori laban. Eta orduan horrei ditzotzat bebai nagetzak, naiz eta... Ez izan. Ez izan. Ez nagetzak azkenean izateko hori, izan behar da hori xeatutakoa, hamburguesa izaten da moduen, borobila haragi xeatu bat ez da izan, nagetzak hori bada birrinduta dana pixkat, baztuk gazta krematxoarekin egiten dira, eta, airfryerra ez dauka zumenantzako ez erotu, ez da ere, ze azkenean airfryerra zer da? Haizedun labe bat. Haize beroa botatzen duen labe txiki bat.
Eta egia da, bueno, familia askontzako ero labea, zenbat erabiltzen duzunen arabera, presio aldetik, aldea dago, airfryer bat, ero labe bat, eta okupatzen duen tokiagatik. Zer egia da, bueno, ikusten ondako gailu batek, gehiegi ez du okupatzen. Azkenian labea izateko, bakizu, armairu batean ero, tartetxo bat, ero behar duzu horrentzako. Eta honek, bueno, gutxi erabiltzen baduzue, eta egiten duena da hori, kozinatu haize beroarekin. Niri gustatzen gat honek sukaldiak eta aukitzen dagoenak, holan mania txikitxo badaukat. Zez niri sukaldien dana gustatzen gat gordeta aukitzea. Hau da, sukaldera heldu eta garbi ikusten orduan, nik uste da tostadoriak badauka bere lekua. Sukua kanpoan, ero barruan? Barruan, nitakot armaixotxo baten nolan kanpoan. Eta behar duzunean, atariken duzu, hori da, nahiz eta egunero atara, nik nahi xaut, bakoitzak aukitzea bere gauza, eta sukaldia, ez da garbitzeko eta bisualki bai, engoto ez da beste sensazio bat. Eta nik badakin dira zenarra, noiz egon dan sukaldin zetan hausten dau kanpoan. Eta, joeten esanean, lagunen etxietara eta aukitzen daue, airfryerra. Gero termomisa, gero krokpota, gero bestia, tostadoria, kafeteria, dana kanpuen, ostras, urduri jartza ozta. Eta erabiltzen badare, gaitzerri. Oie, danak, zema jende dauzke, nolako gauza dauzkatun. Ero, etxean zenbatek dauzkaten, ero dauzkagun. Zenik ere etxean badauzkat gailu batzuk. Esan dezagun, ez ditu dalen erabiltzen inoiz. Baina inoiz da, inoiz. Inoiz, lagunekin zerbait bere zeiteko, ez da, sifoia. Oin, hasi gana dibitu, zerrenda bat imar dut, gauzak etxean dauzkadarak eta ez ditu danak erabiltzen. Sifoia erabiltzen dut urtean behin, eta norbaitekin zerbait berezia egiteko erolakoan bat. Aparren batero. Robota. Horako robot bat birrintzekoa daukat, eta nahiz goratzen noiz erabili nuen azkenengoz. Ze gehiago daukatu lan gailuak ez ditu danak erabiltzen... Bueno, pentsatzen zabizen bidartean, hemen txea. Besterik ez. Aragisa, oi askoana, oso ondo birrinduta. Gazta nik, birrindua jarri hotza, zigorrak esan dago lehen bezala, gazta krematxo jarri geike, arrautza, gatza, piperbeltza, eta hemen espeziak jarriko ditugu. Hemen, tipula lehorra, eta berakatza bebai, holan lehorra hautxian. Honei, eskuak inemon, gero igual eskularru aldatu inbikot. Barrukoa ez da zikindu, berpatri. Hori entzun, barrukoa, behar du garbia, eta, pixkanak aia sendatzen jo, da, 3 egunero da maskizu, ez? Nik upentzatu da, datorren asterako, ondo okikotka. Igual barikurako, Sukaldareak eta holan, jakiteko nor da sukaldaria ero, erredurak eta asko nik, oin ja, kendu zaizki, baina marka asko zien labean sartzean, gainekaldean holan marrak, edo beraldean. Artazei jakin egin nagoen. Horre gaine ezagutzen ditu txorienen, Bat, 3, 4, hau hilien plantxak egin nagoen, baina hau labia zabaltzen, hau sukaldien eta hau. Zenbat temperatura hartzen da, hilien plantxak horren besteko beru hartzen da? Ditxu, berragun da berroita maror dauka, ruletatxo bat bai, bauka. Horretik egoten da holako, gure txean ez, baina lehen bikoteak lizatzen zuen hilea horrekin, da usaila egoten zan, Oi asko frikitxuana. Txarri boda baten esan baina, baina, usaila hile herrian egoten zan. Zein? Trapotxo bat. Eta ontsa ingo bitxu. Irinan, botako piperautza. Holan, bakoitzai, hau inbidau, azkenean, irinetik, arrautzetik eta ogi birrindutik izango basan moruan pasaborduan. Irinai gehitxukotzau, piperautza. Barrura. Vale, ordan horbe, hemen bota dituzu espezia batzu, baina horbe gehiago. Orduan, kanpoko eruza ere espeziatu bat. Pasako estazu bai, eta horrekin nahasi ingo. Handixia txikitza. Honekin nahiko. Orduan, espeziak eta, piperautza hemen jarriko. Gero, hemen txe, honekin ingo dituguna da, die apurtu. Harto malduta honek. Eta harto malduta. Harto panko bat izango esan moduan, Harto pankoa, baina bebai, honei gehitxukotzau ogi birrindua. Bixak egingotzau gehitxu. Beraz, hau, barrura, honekin, eta gero, azkenengoz, joengo die, eta hola ningo, bixak batera, holako nask eta kurruskari bat, eta gero, arrautzei jarrikotzau ziapea. Arrautzak apurteko izkizut hemen? Bai, hemen gure dabil, gure erfaia oiuka. Beru hartu duela, ja. Bai, hola ningotzau, apurtxo bat. Entzun dotzu guia. Eta bai, azkenean, airfryerra da, lehen esan dugu moruan, laba bat izango basan moruan, orduan bai, lehen hau berotu inbiosu.
garrantzitsua beti, labeak eta erabiltzen dituzuen berotu. Bueno, gatza ere erabiliko oso, eta hemen, añanako gatzagata zero hitz egitera gatoz. Txorienen, duela 2 urtero izan ginen añanan, eta baita gatzagan izan ginen, eta, biak ezagutzeko aukera izan genuen zorionez, eta, goi mailako gatza dauzkagu Euskal Herrian, eta naiz eta gaur egun modan jarri diren, ero ezaguana diren, ze irterak eta antolatzen dituzte, bizitak gidatuak, añanan bertan, duela 7.000 urtetik edo uste da ekoizten zala, ero handi gatzataratzen zala, naiz eta lehenengo idatziak, 9. mendekoak diren, eta hor, hortik gatza familia asko bizi izan ziren bere garaian, gero itxasoko gatza eta ekartzen hasi zirenean, nabaritu da hemen beroa. Bai, kontu zibili. Ointxe utziko zut beroitzen honen inguruan, izango da, betxu honekin. Baina ointxe eskularroakin ondo geratzen dana. Olako, hamburguesak edo olako forma zapala emon. Irinetik lehengo. Nagetitzura. Hori da, irina arrautza, irina arrautza eta hogi birrindua. Hogi birrindua, harto malutak. Ainanakua. Bai, hori ez, horre gero erori izan egoizpena, erdia abandonatua, uste dute bakarra, famili bakarra erogeratu zala pixatan handi gatza ataratzen, tipo pertsona bakarrat, eta gero, berreskeratu izuten, eta gaur egun, gu egon ginen, aukera izan genduen bisitak idatua ezautzeko, bertako gatza ere, hainbat eta hainbat euskal sukaldarik erabiltzen dute, nik etxean erabiltzen dut baita, bia dauzkate, gatzagakoa eta ainanakoa, eta, prozedura guztia azaltzen dizuten nola iten da umekin da juteko oso ondo, eta gatzagakoa, beste horren beste, baina, beste sistemaoa da, ainanan hemen lurrunduta, haizearekin eta eguzkiarekin, lurruntzen da ura eta ero gatza lortzen da, eta gatzagan iten dana da, hango dorleta handi horietan, ero horrek bandeja handietan ura atera. Olako era tradizionalian. Bai, eta iten da bina, baina ez daukatean, eguzkirik ez daukate ainanan bezala, orduan zeiten da, hartu, zutan jarri, eta lurrunduta. Lurrundu iten da ur hori, eta hortik gainean geratzen den gatza, lurrunketa eta hori da, gero, aukera daukagun gatza erosteko, erukustekoan. Orduan, bi metodo erabat ezberdin, batetik bestera zenba kilometro gongo dira. Marra zuzenean, 50, 60, 100 ez da ditxo. Eta, Euskal Herrian, zea beratza ganan, eta horrela, gazi puntuarekin, kozinatzen du. Bai, hau oso ondo doia, hemen jarriko ditugu lan forma desberdineko nugget batzuk, eta egosiko ditugu esan dakoa, 12 minutuan, airfryerrian 200 gradutara. Orduan, honek prest dauzenean, bueltan egongo gara, eta hau, saltza batekin, entxalada batekin, edo ze gauzakin, oso goxo. Mero gode. Pipi egindo. Bai, hau prest, goitxu. Epa. Eta ez daukagu gure handako, hemen, julene jarri dizkigu gatxet pila bat, gai honentzako. Azpitik ez zikintzeko ez dakit zer. Beste ez dakit zer ez daiteko, ez dakit zen bat. Nik ez ditut ezautzen horren dana, baina ez dakit zen bat gatxe dauzkagu. Bai, edo, ezberdina da, user errantzako. Nik ezagutzen dutuan, silikon asko papertxuak eta ez zikintzeko azpikoa. Bai, baina eta beroa azpitik ondo ematen du horrek, ero? Bai. Zein gehiago existitzen da, ba? Erratillo metalikoa, silikonezko moldea, gero daude, bat bestea sarea modukoena, alfombratxo iristakorra. Hau da, airfryerra alde batetik bestera mugitzeko. Hartu, eskuen hartuta, mesedez, Ez da horren beste pixatzen? Ez da horren beste pixatzen. Hone dio gure airfryerrean einako nuggetsak. Frigituta, labean, ere, ez duzuela zertan nahi da nahi. Txin-txin. Txin-txin, no sé, betu. Kuruska ebintza bada? Ojo. Bero. Kuruskari. Eta osasuntxu. Bihar, ostegun biralak.
nik oso errezeta errezak harriko dizut. Bai, Bai, neria nahiko simplia da, nazi eta txotxetan jarri behar du, besterik ez dut egin behar. Bueno, Nik zeo zai, nik margotu, eta jozta. po, Biorarte, auskalo zer da, jartea. sorpresa.